Sindikatutik dinamika bat abiatu dugu, sektore feminizatutan lan egiten dugunok, sufritzen ari garen prekarietatea eta enplegu galera borrokatzeko. Aste honetan ekimen ezberdinak egingo ditugu, Euskal Herriko hiriburu ezberdinetan, nazkatu garela esateko, inunen ez agertzeaz, gure kaleratzeak ez direlakoari inunen agertzen. Garbitzailea gara, oinarrizko lanak egin arren, gure lan baldintzak duintasunetik urrun ditugunak. Ostalaritzako langileak gara, politikoek ireki eta izten ari direnak gu kontutan hartu gabe. Merkataritzako langileak gara, enpresen irabaziak hirukoizten ikusi arren, guretzat murrizketak eta kaleratzeak besterik ez. Azkenean, aktibitate ezberdinetako langileak gaude hemen, baina dene gauza komun batekin. Geroz eta prekarizatuak gaude. Egunero egunero, tantaka kaleratuak izaten ari gara, eta ez gara inunen agertzen. Horregatik gaur, Deustuko zubia blokeatu dugu, langileen borrokaren ikur, gobernu eta patronalei mezu bat helarazteko. Onartezina da urte luzegi honetako improvisazioa. Euskal Herriko enpleguak babestu behar dira. Eta premiazkoa da, emakumeek egiten ditugun lanak aitortu eta duintzea. Bizitzak sostengatzen dituguna gara. Oinarrizko lanak egiten ditugunak, Euskal Herria martxan jarraitza albideratzen dugunak. Eta alare, aitortu gabe jarraitzen dugu. Bada garaia, emakumeok egiten ditugun lanak aintzat hartu, duindu, eta emakumeen enplegua babesteko politikak egitea. Azken mezu bat, hau hasi besterik ez da egin. Euskal Herrian borrokak indartzeko garaiak datoz.